352 oinezkoen pasabide semaforodunek piktogramak izanen dituzte beren funtzionamentua azaltzeko eta baliagarriak izanen dira autismoa duten adingabei informazio emateko. Indarkeri matxistaren aurka elkartaratze feminista egingo da gaur gauean Iruñan. Nafarroko gobernuak harrera egin dio Nafarroko ikastetxe erlijiosetako abusuen biktimen elkarteari. Santos Kontseilariak Foru Gobernuaren enpatia eta sentiberatasuna adierazi die haien kasuaren aurrean, eta Elizaren arduradunekiko topaketa baterako bitartekari gisa jarduteko aukera eskaini du berriz ere. Nafarroko gobernuak Euroeskualdeko batzarraren ordezkariak izendatu ditu. Lurralde lankidetzarako Europako taldeak Iruñan ezohiko batzarra egingo du izendapenak berronesteko. Eskubide sozialetako departamentuak modu mailakatuan transferituko du Nafarroa osora, Ersisi proiektu europarraren arreta integratuaren eredua. Nafarroko artxiboak doaintzan jaso ditu iratiko egur ustiaketa erakusten duten 662 argazki. Jesus Maria, Lakasiaren funtseskoak dira eta 1950 eta 1960 urtetan hartutako irudiak. Paco Damas eskinitako Bakearen aldeko kontzerturako oraindik debaldezko sarrerak eskura daitezke. Kontzertuak larunbat honetan Tuteran ospatuko den Bakearen nazioarteko egunaren egitaraua osatuko du. Gaurko eguneko titular nagusiak aztertuko ditugu oraingo honetan. Iruñeko 352 oinezkoen pasabide semafordunek piktogramak izanen dituzte, beren funtzionamendua azaltzeko eta baliagarriak izanen dira autismoa duten adingabei informazioa emateko. Plaka xume bat piktograma batez azaltzen duena oinezkoen pasabideetako semaforoen funtzionamendua eta noiz gurutzatu daiteken eta noiz ez. Iruñeko 352 oinezkoen pasabide semaforodunek ohiko elementu ez gain osagai berri bat izanen dute. Seinale berri hori autismoa duten adingabei zuzenduta dago bati bat, baina informazio osagaia den aldetik irisgarria da beste desgaitasun mota batzuk dituzten pertsonentzat. Ekimen aitzindaria da, marrazki soilaz haragodoana izan ere, semaforoaren aukera gorri-berdeak gizarte istorio baten bidez eta deskribapenean beste osagai batzuk ere erabiliz azaltzen baitira. Enrique Maia Iruñako alkatea goizean, parte hartu du horrelako lehen piktogramak paratzeko ekitaldian, armada etorbideko bigarren pareko oinezkoen pasabide semaforodunean. Arekin batera izan dira Raquel Valle Espainiako Autismo Konfederazioko eskubide eta jardunbide egokien arduraduna, Amaia Ariz Nafarroko Autismo Elkarteko lehendakaria eta Ricardo Goñi Rural Kutxako erakunde arteko harremanetako zuzendaria. Duela 7 urte piktogramez seinalaztatzen hasi ziren eraikin publikoak, dendak, kirol klubak, liburutegiak eta bar. Autismoa duten pertsonak gizarteratzeko lehen urratsa gisa eta orain hori indartu nahian seinaleak paratzen ari dira semaforoetan. Paratutako piktogramak oinezkoen pasabide semaforodunen gerta daitezken bi egoerak irudikatzen ditu. Marrazki gorriak non pertsona bat agertzen baita gurutze batez zirrimarratutako oinezkoen bidearen ondoan, aditzera ematen du ezin dela gurutzatu. Berdez margotutako pertsona bat eta oinezkoen pasabide librea dituen irudiak aldiz gurutzatu daitekela. Plaka piktogramadunak metalezko bridak erabiliz paratzen dira, espaloitik gertuen den semaforo zutabeari lotuta. Bazkakots 50 metroko altuerara gutxi gora bera oinezkoen bidera gerturatzen direnek erraz ikus dezaten. Diseinua arasak komunikazio handigarri eta alternatiboko Aragoiko atariak egin du. Ekimenak baliabide grafiko eta materialak eskaintzen ditu arlo hoietan zailtasunen baduten pertsonekiko komunikazio erraisteko.
piktograma psikologikoekin eta elkarteko adingabe autismodunekin testatu da horren eraginkortasuna eta ulerkortasuna egiaztatzeko. Iruñan 684 piktograma aparatuko dira guztira. Piktograma bana 352 oinezkoen pasabide semaforodunen bi aldeetan eta kopuru hori 1000 iritsiko da Iruñerrian. Horretarako elkartea udalerri hoietako udalekin eta bertan bizi diren familiekin harremanetan dago, izapideak bideratu ahal izateko. Ekimena gainera Nafarroko beste udalerri batzutan zabaldu nahi da, hala nola Lizarra eta Tuterara. Jarduketak honako hauen babesa eta finantziazioa izan ditu. Iruñako udala, Rural Kutxa, Luminosa Arga eta Nafarroko Autismo Elkartea. Nafarroko Autismo Elkartea irabazi asmorik gabeko elkartea da, gaitz horrek ukitutako guraso talde batek 2012ko urtarrilean sortua. Xede du autismoa, autismoaren espektroko nahasmendua, garapen nahasmendua, Asperger eta autismoaren espektroaren sintomatologiako nahasmenduak dituzten personena eta haien familien ongizateari bultzada ematea. Alden heinean hobetu nahi ditu autismo duten personen gaitasun personalak eta sozialak. Haien burujabetasun personala eta gizartaratze bultzatu eta gurasoak senitartekoa profesionalak eta gizarte oro har prestatu autismo gainean. 320 familia dira elkarteko bazkide eta kalkulatu denez Nafarroan 500 familiak izan dezakete autismoa duten aurrik. Irisgarritasun kognitiboaren arloko ekimenek bide ematen dute Espainiako Autismo Konfederazioaren esanetan autismoaren espektroko nahasmendua duen personak gizartean parte har dezan eta hartan gozatu dadin ahalik eta modurik autonomoenean, bere gaitasun edo beharrak gora bera. Halako neurrien bidez urratsak ematen dira desgaitasunen baduten personen irisgarritasun unibertsalaren eskubidea bermatzeko. Zehazki hau duen personena eta horrez gain bete egiten dira hala desgaitasunen baduten personen eskubideen konbentzioa nola desgaitasunen baduten personen eskubideen eta gizarteratzearen lege orokorra. Indarkeri matxistaren aurka elkarretaratze feminista egingo da gaur gauean Iruñean. Gaur Iruñako udaletxe plazan arratsaldeko 8:30 eginen dute indarkeria matxistaren aurkako protesta. Larrialdi egoeran daude salatu du Iruñako mugimendu feministak. Uztailan 2 egunean behin emakume bat erail dute Espainian. Uztailan eta abuztuan delitu sexualak 150 hazi dira. Hori normala ote den, hori larria ez ote den galdetu du Iruñako mugimendu feministak. Genero indarkeria, emakumeen oinarrizko eskubideen eta gure baloren aurka eraso egiten duen arazo publikoa da eta hori azaltzeko eta horretaz kontzientziatzeko bitartekorik egokiena berma daitezela exigitzen dugu gaineratu du. Nafarroako gobernua karrera egin dio Nafarroako ikastetxe erlijiosotako abusuen biktimen elkarteari. Santos Kontseilariak foru gobernuaren empatia eta sentiberatasuna adierazi die haien kasuaren aurrean eta Elizaren ardunekiko topaketa baterako bitartekari gisa jarduteko aukera eskaini die berriz ere. Migrazio politiketako eta justiziako kontseilari Eduardo Santosek harrera egin die asteazken honetan, Nafarroko ikastetxe erlijiosetako abusuen biktimen elkartearen zenbait ordezkariri, eta foru gobernuaren empatia eta sentiberatasuna adierazi die haien kasuaren aurrean. Topaketak helburu bikoitza izan du alde batetik elkarteak administrazioaren ordezkarien aurrean adierazi ahal izan du, luzaroegi gizarteak beste alde batera begiratu izanaren sentimentua. Foru gobernuaren aldetik topaketak ustezko abusu horiek salatu dituzten biktimei, kasu hauek Nafar gizarte osoan eragindako atsegabea eta espantua adierazteko balio izan du. Ildo horretan, Eduardo Santosek jakinarazi die berriz ere, bitartekari gisa jarduteko prest dagoela elkartearen eta Nafarroko Elizaren arduradunen arteko topaketa erraisteko. Halaber, kontseilariak ziurtatu du bilera hau, lehendabiziko urratsa baizik ez dela Nafarroko gobernuak honelako salaketen aurrean aixolagabe ez jokatzeko hartutako konpromisoaren barnean. Ondonengo urratsa Eduardo Santosek adierazi duenez, nahi duten biktimen eta Eliza Katolikoak gure komunitatean dituen ordezkarien arteko topaketa erraistea izanen da.
Santosen esanetan biktimei pairatutakoa adierazteko eta aitorpen eta barkamen eskaera zintzo eta empatikoa jasotzeko aukera bermatu behar zaie. Izan ere, haren iritziz horrek egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea izateko eskubidea gauzatzen lagunduko die, zauriak itxiz eta gizartea hobe eginez. Ildo horretan ustezko delitu horietako asko preskribatuta egotearen ondorioz maila penalean dauden lege arloko mugapenean gainetik. Gobernuak ekintzarako tartea du biktima hauei laguntzeko ziurtatu du. Kontseilariaren hitzetan foru exekutiboaren inplikazioak biktimei nahi gabea gainditzea eta nafar gizarte osoari persona hauekiko elkartasuna adierazten lagunduko die. Zirri borratutako aukeren artean migrazio politiketako eta justiziako arduradunak nabarmendu du delituen biktimei laguntzeko zerbitzua salatzaileen esanetara jarri dela. Zerbitzu honek sostengua eta laguntza emango die salatzaileei empatiaz eta modu integralean leheneratzearen aldeko justiziaren ikuspegitik. Azkenik, Eduardo Santosek adierazi duenez honelako abusuetan larriena giza eskubideen urraketaz gain gizartean luzarogi izan duten inpunitatea da. Nafarroako gobernuak Eusko-Eskualdeko batzarraren ordezkariak izendatu ditu, lurralde lankidetzarako Europako taldeak Iruñean ezohiko batzarra egingo du izendapenak berronesteko. Foru gobernuak akordio bidez lurralde lankidetzarako Akitania Berria Euskadi Nafarroa Euroeskualdeko batzarreko Nafarroko ordezkariak izendatu ditu. Foru komunitatea honakoak ordezkatuko dute Maria Txibite Nafarroko lehendakaria, Bernardo Ziriza lurralde kohexiorako kontseilaria, Manu Ayerdi garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilaria, Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilaria, Juan Cruz Zigudosa Unibertsitate Berrikuntza eta Eraldaketa Digitaleko kontseilaria eta Mikel Irujo kanpo ekintzarako zuzendari nagusia. Izendapenak azaroan Iruñan egingo den ezohiko batzarraren berronetsiko dira eta bertan izango dira Inigo Urkullu lehendakaria eta Lain Rousset Akitania Berriko presidentea, 3 herrialdetako ordezkaritzekin batera. Akitania Berria Euskadi Nafarroa Euroeskualdeak 101 kilometro karratuko azalera du, eta 8,7 milioi persona hartzen ditu, Europako biztanlegoaren 1,174 ordezkatuz. Gainera 3,85 milioi langile ditu eta 1,78 milioi ikasle ditu. Eskubide sozialetako departamentuak modu mailakatuan transferitu du Nafarroa osora ERSISI proiektu europarraren arreta integratuaren eredua. Iruñean aurkeztutako plan horren ebaluazio emaitzek bere eragin positiboei buruzko ebidentziak ematen dituzte. Eskubide sozialetako departamentuak modu mailakatuan zabalduko du Nafarroa osora ERSISI proiektu europarraren arreta integratuaren eredua. Hil honetan proiektu horri amaiera emanen zaiola aurreikusi da eta Nafarroko Unibertsitate Publikoak egindako ERSISIren ebaluazio emaitzek bere eragin positiboei buruzko ebidentziak ematen dituzte. Nafarroako artxiboak dohaintzan jaso ditu iratiko egur usteketa erakusten duten 692 argazki. Jesus Maria Lakasiaren funtsekoak dira eta 1950 artean hartutako irudiak dira. Nafarroko errege artxibo orokorrak dohaintzan jaso du Jesus Maria Lakasiaren argazki funtsa. 662 argazki ditu gehienek 1950 eta 1960 urteen artean Nafarroko mendietan egur ustiaketarako egindako lana jasotzen dituzte, batez ere irati ingurukoak. Paco Damas eskainitako bakiaren aldeko kontzerturako oraindik doako sarrerak eskura daitezke. Kontzertuak larun bat honetan Tuteran ospatuko den Bakearen nazioarteko egunaren egitaragua osatuko du. Bakearen nazioarteko egunaren ospakizunaren barnen Nafarroko gobernuak igande honetan arratsaldeko 7 antolatutako kontzerturako oraindik sarerak lor daitezke. Sarera librea da baluarteko lehiatiletan aldez aurretik eskuratuz. Kontzerturako Paco Damas musikari jaendarrak 2012an argitaratu zuen diskoaren izenburua berreskuratu du. Que a todas las balas se les haga de noche eta errezitaldi honetan
Poetas en paz esaldia gaineratu dio. Ikuskizunean autore handien kantuak eta poemak tartekatuko ditu bakearen aldeko keinu egiteko. Antonio Machado, Ángela Figuera, Gabriel Zelaya, Miguel Hernández, Dolors Alberola, Federico García Lorca, Concha Méndez edota Federico Mayor Zaragoza. Paco Damasekin batera agertuko dira oholtza gainean Pepe Dugan pianoan, Adri Parker gitarra akustikoak eta elektrikoak eta Jairo Samuel perkusioak. Gainera, 10 bat voluntariok kantautorearekin batera jardungo dute poemen irakurketan. Paco Damasek medikuntzan lan egin zuen musikan erabat murgildu baino lehen eta 2010ean Bakearen Kultura Fundazioak bakearen aldeko musikari eta espumuda internazional bakearen enbaxadore izendatu zuten. 6 disko plazaratu ditu eta 20 urteko karrera musikalean 1000 kontzertu baino gehiago eskaini ditu, Espainian, Marokon eta Latinoamerikan. Justizia sozialarekin, elkartasunarekin, bakearen kulturarekin eta berdintasunarekin hartua duen konpromisoaren harira, hezkuntza arlorako zein gizarte osorako proposamen didaktikoak planteatzen ditu disko eta kontzertuen bitartez. Larunbatean Nafarroko lehendakari Maria Txibiteburu, Nafarroko gobernuak antolatutako bakearen nazioarteko eguneko ekitaldi instituzionala eginen du Tuterako Castel Ruiz eraikinean. Aurreikuspenen arabera bertan izanen dira halaber gobernuko lehen lehendakariordea Javier Remírez, Tuterako alkate Alejandro Tokero migrazio politiketako eta justiziako kontseilari Eduardo Santos, herritarrekiko harremanetako kontseilaria Naollo eta landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilaria Itziar Gomez. Goizean zerua tarteka lainotsu egongo da. Arratsaldetik aurrera zerua lainotsu egongo da eta ekaitzak jo dezake. Hego-ekialdeko haize bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura maximoetan aldaketarik ez. Larunbatean ostarte batzu goizean, arratsalde gau partean zerua lainotsuago egongo da eta baliteke ekaitza jotzea. Hego haizea indartsu hasieran egunak aurrera eginala ahultzera egingo du. Temperatura minimak gutxi edo nahiko igoko dira, maximoetan aldaketarik ez. Igandean fronte baten eraginez euria lurralde osora edatuko da. Frontean nahiko aktiboa izango da eta goizean edonon espero da euria. Arratsaldean ostarteak zabalduko dira eta hegoaldean atertzera egingo du. Iparraldean ordea bustitik segituko dugu eta zaparrada botako ditu batez ere Kantauri isurialdean. Mendebal eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta kostaldean bereziki zakar xamar izango da. Horrek eragin zuzena izango du temperaturan eta maximak asko jaitsiko dira. 20-22 graduren bueltan geratu arte. Iruñeko 352 oinezkoen pasabide semaforodunek piktogramak izanen dituzte beren funtzionamentua azaltzeko eta baliagarriak izanen dira autismoa duten adingabei informazio emateko. Indarkeri matxistaren aurka elkartaratze feminista egingo da gaur gauean Iruñan. Nafarroko gobernuak harrera egin dio Nafarroko ikastetxe erlijiosetako abusuen biktimen elkarteari. Santos kontseilariak foru gobernuaren empatia eta sentiberatasuna adierazi die haien kasuaren aurrean, eta Elizaren arduradunekiko topaketa baterako bitartekari gisa jarduteko aukera eskaini du berriz ere. Nafarroko gobernuak Euroeskualdeko batzarraren ordezkariak izendatu ditu. Lurralde lankidetzarako Europako taldeak Iruñan ezohiko batzarra egingo du izendapenak berronesteko. Eskubide sozialetako departamentuak modu mailakatuan transferituko du Nafarroa osora, Ersisi proiektu europarraren arreta integratuaren eredua. Nafarroko artxiboak doaintzan jaso ditu Iratiko
egur ustiaketa erakusten duten 662 argazki Jesus Maria, Lakasiaren funtseskoak dira eta 1950 eta 1960 urtetan hartutako irudiak. Paco Damas eskinitako Bakearen aldeko kontzerturako oraindik debaldezko sarrerak eskura daitezke. Kontzertuak larunbat honetan Tuteran ospatuko den Bakearen nazioarteko egunaren egitaraua osatuko du.